krisi klimatikoari eta krisi energetikoari aurre egiteko energia kontsumoak murriztu eta energia berriztagarriak edatu behar ditugu. Hori bai, ezin ditugu edatu edozein moduetan. Horregatik, eskatua dago, lurralde plan sektorial bat egiteko energia berriztagarriak modu ordenatuan eta planifikatuan egiteko. Zer gertatzen ari da? Ba, ikaragarri berandutzen, atzeratzen ari dela, eta iragarpen berri bat jaso dugu Jaurlaritzatik, esanez agian ez dela egongo lurralde plan sektorial hau indarrean legealdi honetan. Gertatzen da baita ere, bitartean, balio naturala handiko lekuetan, proiektu eoliko desberdina martxan jartzen ari direla, edo nekazal lur baliotsuetan proiektu fotovoltaiko oso handiak martxan jartzen ari direla. Beraz, iruditzen zaigu, onartezina dela, PTSa hainbeste atzeratzea, eta azkartu behar da, esan zen bezala, ahalik eta azkarren hau planifikatua egoteko eta modu ordenatuan egiteko. Bitartean, hainbat ekimen aurkeztu ditugu, Tapia sailburuaren agerraldi bat eskatu dugu azalpenak eman ditzan honen inguruan, eta baita ere, aste honetan interpelazio bat egingo diogu kontrol plenoan, eta interpelazioa egiteaz aparte, baita ere, behimeniko irizpide batzuekin lurralde plangintza ordenatu bat egiteko hainbat proposamen ekarriko ditugu legebiltzarrera. Egin behar delako, transizio energetikoa, berreztagarek edatu behar direlako, baina hau modu ordenatuan egin behar delako.